Kaixo, Miriam. Arratsaldeon, ongi etorri. Esker. Miriam, ze gauza ederra den surfa, ez da? Ba, bai, hala da, ez da. Azkenen urteotan gaina oso modan jarri den kiroloa da zeozeatik da, bai. Zu ere ezer zara, beti itsasoari begira egoten den horietakoa? Lehen garai batian banitzan. Lehen garai batian urte askoan ala izaten nintzen, ez? Lagun batek esate zian askotan eskalatzailea, baina hitz egiten ez genula begietara begiratzen, ez? Beti ez zigula gaizki hartzen, baina itsasoi begira ote ginala baita hitz egiten elkarrizketa normal batian. Zu nola hasi zinen surfean? Ni nerean aian itun erreferente, eta beti haiek ite zuena gerakartze zian pila bat, eta bueno, beste kirola asko initun bezala, surfare egiten nun. Eta geho, hori, futbolian batez ere aritzen nintzen, eta egun batian entrenatzaileak aukeran eman zian surfa edo futbola, eta horregatik bakarrik surfa aukeratu nun. Horregatik bakarrik. Eta horretzen duzu, taula gainean jarri zinen lehen aldi haietaz? Ba, ez dakat oso argi egia esan. Ze oso txikitatik beti itxasuakin lotuta egon naiz, eta ibiltze ginen edo tablakin edo tabli gabe, edo bodyboardakin edo txamperuakin, eta ez dut goguan zuti jarri nintzen lehen da biziko argila. Haze argazkiak ari garen ikusten, Miriam? Ederrak. Ze sentitzen da horrela olatu baten gainean dagoenean bat? Hombre, egila da, gaina justu argazki horiek izan zian, ni hori, oso surfo nahiten nahi nintzen garai batian, eta azkenian olatuak energia dira, eta energia horrekin bat itezunean, eta behakin batea dantza itezunean, ez? Oso polita, oso betegarria da. Zure garai honak aipatu dituzu, zer da, txapelketa garaia, zu profesionala izan zinen? Bai, edo saiatu ginen behintzat, ni eta Estitxu Estremo Irungo beste lagun bat. Bai, garai honak, bai txapelketetan ibiltze ginalako, baina bai gure pasioaz bizi gintezkelako, esango gutxi gora bera, ez? Bai, hori da, txapelketetan ibiltze ginen, ni 17 urtekin hasi nintzen Euskal Herriko, ustez hautzan izan zen Euskal Herriko txapelketa batian lehendabiziko aldiz parte hartu nuen 17kin, eta izan zen gehiago jendia bultzata gaina. Nik surfataz gozatzen nun da enun konpetitu beharrik, baina gauza batek bestea eramateu, da 17kin hasi nintzen, da gauzak ondo zijoazten. Enitzan lehen da bizitakoa izan zautzan, baina egila da beti emateula, ez dakit nola esatean, baina pionerak bezala gehala. Eta... Izan zineten, ez? Gutxi gora bera, Euskal emakumeetan, nahiko aitzindariak izan zineten. Bai, baleike mundu mailara saltoite hortan, ez? Baina gure aurretik eontzian surflariak, bai, Arantzazu, Ormazabal, bai, Marina Ezenarro, Marimar Izagirre, Marta Huerkanoz, nire arregi eontzian. Gertatzen da horien karrerare, igual profesional maila ezin izan zuen iritsi, da diluitu xamargatu zala, eta geho, gure txanda bezala izan zen. Eta guk, beste ate batzuk iriki genitun edo behintzat saiatu ginen hortan, baina egila da, nigandik urrengo generazioetare urte desente pasaziala. Gero gainera, munduko txapelketak jokatzera ere iritsi zineten, ez da? Bai, hori da. Aukera izan genuen, ezin genuen munduko zirkuito guztiain, oso zaila esan, gure maila berdinantze duen mutilak aizian munduko zirkuito guztia egiten, eta gainera etorkizuneak ore behaien etxiak eta pixkat estruktura bat ematen, ez gure kasuan etzan bat ere, hola. Bagen biltzan, gustoa, eta hori, ateak irikitzeko helburu horrekin, baina, bagenekin ezingo genula asko segorago iritsi, oso limitatua esan genuen diru laguntza, eta guzti hori, orduan, aukeratze genitun guretzat interes gehien zeuskaten txapelketak, eta horiek egiten genitun. Beraz hori zen egoera, ez da? Beste behin ere esan dezakegu emakumezkoen eta gizonezkoen kirol profesionalak, kasu honetan surfean, ez zegoela parekatuta. Ez. Gaur egun adibidez surfean lortu da, ez, prize monia edo, diru kopuru bea, izatian neskek eta mutilek. Alare, nik uste profesional mailan bai, baina berago, ogandik aldia daula, baina gure garaian izugarrizko aldia zeon, etzakan zer ikusikan. Gure kontratuak neria behintzat zean urte batetik bestea. Eta orduan beti zen den esjakintasun hortan, ez urrengo urtean berrituko jate, ez diate berrituko, horla zan. Baina, disfrutatu genuen, Kanpotik ikusita oso bizitza idealizatua dela ematen du. Barrutik hain ederra da? Asko helburuen arabera eta egoeran arabera, ez? Gogorra da, egon berdezu gaina asko profesionalizatu da, ez bakarrik fizikoki oso ondo, baizik eta mentalkire,
laguntza berdezu, ez? Txapelketa, imaginatu jute zehala Australiara, eta txapelketa batian lehendabiziko txandan kaleratua gaditzen zehala. Antzea, entrenatzen pila bat txapelketa hortako, horreneko txandan kaleratua, eta hori, horren digestioa egin, eta benga, horrengo txapelketa, eta, bueno, badaka bere alde idiliko politori, baina egia da munduko alde batetik bestea ibiltzia, eta demora guztia epaitua zaude gainea, eta, guzti hori gorra da. Baina, gauza danak, ez? Landanak dakae bere alde ona eta bere alde zain ona edo. 27 urterekin gaztetxo utzi zenuen zuke surf profesionala, zergatik? Ni uste, 27 edo 28 hor nun bai. Ba hori, batez ere, ni ere, naiz, ez dakat oso argi, bai, txapelketetan ikusten nun, enun ere burua txapelketetan ikusten, bai, emaitza honak ere izan itun, eta baino enekan sekula hola niretzat helburu igual enitzan guztiz baloratzen, ez dakit, jendiak nigan zuen esperantza asko segeo nik nire buruan nekana baino, eta esjakintasun hortan ibiltziak, eta 27 urte, 28, ja esaten nun, beste gauza batzuk itekore gogua eta interesare banekan, enun, ez dakit, enitzan sentitzen topera iritsiko nitzanik, natesan lehendabiziko dibizio hortara laguntzarik eta ez genulako nahi aina behintzat, edo behar aina esango nuke, eta pixkat izan zen, hori, egonezin hortatik esan nula, txapelketa mundu hau, naiz iritsiko inoa, komila artean, eta bai aldaketa bat behar nu, nire bizitzan, eta alaxe. Eta geroztik gozatu duzu surfa beste modu batera, surflari libre bezala, adibidez. Zer da surflari libre izatea? Baitu, nik nire esponsorrei eta esan nienean enula gehiago kompetituko, aukera eman ziaten erreportaiak iteko, eta bidaiatu, eta argazkiak atera, eta grabatu, bideoak, edo ze gauza, eta hortaz bizi halko nitzakela esan ziaten, baina hori azkenean oso antzekoa guaia esan, ze eneon denbora guztia beste norbaiten kontra burrukan ibili berrik, eneon epaituta, eneon ez, oso polita esan, bidai politak ite genitun, lekuak ezagutu, olatu berriak surfeatu, baina azkenean zan, hori, diru aldetik etzian inoa ematen. Eta hori ez, agobi hori esaten, etorkizun badakate bai, eta adin badatea iristen nahi naize bai, eta hori, honezin horiek azkenian etzian asetzen. Eta 32 urtekin uste, eta urdun gehatu nitzala, eta netzako izan zen aitzaki perfektua, esateko, ja, bukatu da. Bukatu da.